Jose Luis, nola bizi izan zenuten zentsura? Eguneko gauza zen. Leku guztietan bertziren baimenak eta letrak presentatu bertzien informazio turismo bulegoetan eta baimena ematen bazuten ondo eta bestela egiten genuen algenuena, kantature bai batzutan noski. Nola legea, ara trama. Bidea. Eta egon zen kantaldiren bat non abesti guztiak kantatzea edo ia guztiak kantatzea eragotzi zizuetan, zentsuren bitartez? Bai, Ondarroan izan zen, 1970ean, eta kantaldi handia bat izan zen. Eta esan ziguten hango antolatzaileak, kanta bakarra baimendu zutela. Ze kanta zen? Pello Josepe. Tabernan data. Pello Josepe tabernan dala jaurra. Kasu hartan, ez beti, baina antzeuden zeak, zensoriak, limeziko Bai? Bai, orduan eokitu bertzen eta kantatuko nuen Pello Josepe. Behin, txalotuak izan ginen, beste behin, txalo gehiago, 3. aldiz, txalo gehiago. Jendeak ulertu zuen dena. Karo, ulertu zergatik izan, ez? Bai. Jose Luis, Lapurdira, Baxenafarrora edo Zuberuara jotzera joateko muga pasatu behar zen? Zaila zen? Oso zaila. Eta bitako arazo bat izan zen, ustaritzen duguenen kantaldi bat, ez doka mairukoak. Eta egun hartan mugan, gehatu ginen ez dugu mairuko guztiok, batera pasatzeko, domintzat ahar baten bat kanpoan gatuko zen. Eta emaita izan zen, pasaziren denak, eta geratu ginen 3 oskarbikoak, fintxatuak ginenak, oakatzelan ondakoak, Benito Eratxundi, eta Jesus Sartze. Beste guztiak pasaziren, eta kantaldia eman zuten, ez dakit nola eman zuten, enitzan izan, baina eman zuten, nola ala eman zuten, eta besteok geratu ginen mugan, pasagabe. Gobernadorerekin edo bere familiarekin alako hartu eman bat izan zenuten, erraztasunen bat lortu edo nola izan zen hori? Bai, ustaritzekoak gertatu eta gero, handikan hilabete batzuetara, etorri zitzaigun Unidad egunkari, movimientoko egunkariaren kazetari bat, taldekiden batena, eta esan zion, aizue, kantatuko zenuten Astoria zinema ondian gobernadoran emazteak eman nahi du eguarrietan kantaldi berezi bat, festa bat, euskarazko zerbait nahi genuk ezatik hangu. Orduan taldekide Karmelok, esan zigun taldekide, behera, gauza pentsatu dut. Guk esango dugu baietz, frankisten aurrean kantatuko dugula, euskaraz, noski, zensura gabe, noski, eta ordainez pasaporteak itzuli. Bai, baietz, hitza. Guk Astorian kantatu genuen, euskaraz, nahi genetuen kantuak, txistu batzuekin, en espainol kuando, baita ere zentzikuten. Eta gero dago, bigarren partea. Beteko dute hitz hauek? Bete zuten. Bai,